Gure egitaragua garatzeko, hemen izango ditugu gaur minutegia telebistako lau kazetariak. Bakoitzak bere gaia aurkeztuko digu. Aurrera, Ion! Kaixo ikusentxu leo, nik egun handia gozpatzeko ikusentxu bat prestatu dut. Zartu niko! Gure planetan, 6 mila milioi biztanle baino gehiago bizigara, eta orain arte bezala jarraitzen badugu, 2 mila eta berrogeita amargarren urtean, hogei mila milioi biztanle baino gehiago izango gara. Iparraldeko lurraldea beratxetan, biztanlegoaren euneko hogei bizi gara. Mila milioi lagun inguru. Egoaldeko lurralde pobreetan berriz, euneko lauro gehi, bos mila milioi lagun inguru iparraldeko lurralde aberatsetan biztanlegoa bikoizteko laureun urte inguru beharko ditugu. Egoaldeko lurralde pobreetan ostera, hogei urte baino ez. Honek ondorio latzak ekarriko dizkigu. Beste alde batetik, iparraldeko lurralde aberatsetakook ok, gero eta aberatsagoak gara. Hau da, planetaren biztanlegoaren euneko hogei, gero eta aberatsagoak gara. Egoaldeko lurralde pobreak berriz, gero eta pobreagoak dira. Hau da, planetaren biztanlegoaren euneko lauro gehi gero eta pobreagoa da. Honek ere, ondorio lazak ikarrikoriz. Iparraldeko lurralde aberatxetako biztanleok, gero eta gehiago kontsumitzen dugu. Planetaren biztanlegoaren euneko hogeik, guk alegia, planetaren baliabideen euneko laurogei kontsumitzen dugu. Energi indarraren euneko irurogeita amabost kontsumitzen dugu. Erregaiaren euneko irurogeita emeretzi. Altzairuaren euneko laurogei. Zuraren euneko laurogeita bost. Paperaren euneko laurogeita bost. Planetaren biztanlegoaren euneko laurogeik beste erremediorik gabe, planetaren baliabideen euneko hogeirekin egin behar du aurrera. Honek ere ondorio latzak ekarriko dizki. Gaur egun gure teknologia aurreratuari esker, munduko gizon emakume guztientzat adina janari ekoitz dezakegu. Halere, gure planetan mila eta hirurehun milioil bizilagun gose da. Iparraldeko lurralde aberatsetako biztanleok behar dugun baino euneko berrogei kaloria gehiago kontsumitzen dugu. Egoaldeko lurralde pobreetan urtero amaika milioi aur hiltzen da goseak. Egoaldeko lurralde pobreek iparraldeko lurralde aberatsei diru pila zor diete. Zorroni, kanpo zorra esaten zaio. Lurralde pobreen kanpo zorra gero eta hundiagoa da. Ango langileen soldata ordea gero eta txikiagoa. Lurralde pobreetakoek produkzio dena kanpora bidaltzen dute. Eurentzat oso garestia delako. Kanpo zorra txikitzeko produkzioa hunditu egin behar dute, naita ez. Ondorioz, kasu gutxiago egingo diote ingurumenari. Honek ere, ondorio latzak ekarriko dizkio. Beste alde batetik, iparraldeko lurralde aberatsetakook ok, gero eta aberatsagoak gara. Egoaldeko lurralde pobreak berriz, gero eta pobreagoak dira. Iparraldeko lurralde aberatsetako biztanleok, gero eta gehiago kontsumitzen dugu. gaur egun gure teknologia aurreratuari esker, munduko gizon emakume guztientzat adina janari ekoitz dezakegu.